Jakingo duzen moduen, Kataluniako etxebizitzaren aldeko mugimenduko bikide, 12 urteko kartzela zigorrari aurre egin beharrean daude. Honek, gaur 6 urte du jatorria. Eskola Popular de Sants eta Grup Davitasek Bartzelonan antolatutako inaudere kalejira batean. Kalejira Ozeneiaz kalean amaitu zen, etxagabetutako familia batzuk bizitzeko helbururekin liberatu behar izan bloke batean. Jai giroan zeudela, Mossos d'Esquadrak agertu ziren eta bertan zeuden familia, ume eta sindikatuko kideen aurka modu oldarkorren kargatu zuten. Bertan sortutako montai polizaren ondorioz, 70 pertsona zigortu dituzte, hainbat auziperatu daude eta bi kide atxilotuak izan ziren. 6 urte beranduago, epaiketa oraindik ez da gauzatu, baina hau ez da kasualitatea. Hainbat dira, epaiketa atzeratu eta prozesua luzatzeko erabili diren trikimailuak. Guztiak helburu berarekin. Etxebizitza mugimenduaren aurkako erantzun zuen bat da hau, honen inguruan antolatzen diren kolektibo eta sindikatok desmobilizatzeko beste estrategia represiboa bat da. Baina klase zapaltzailaren muntai polizialek zein zigor neurrigabeek ez gaituzte beldurtuko, ez gaituzte geldituko. Horregaitik ezin dugu ahaztu jaialdi honetan gauden guztiok ez garela ikusle hutsak, eta jaialdia bera ez dela helbururik gabeko espakizun bat. Hemen gaude beste behin ere, gure klasea erasotua izan delako, eta antolatu dugun hau honi aurre egiteko resistentzia eta borroka gune bat da. Aldaketa saihestezin baten eragileak gara. Kapitalari aurre egin behar diogu gure eguneroko bizitzako esparru guztietatik. Etxebizitzaren aldeko borrokatik, lantokitatik, mugimendu feministatik eta beste abar luze batetik. Garrantzitsua ikusten dugu azpimarratzea borrokaren parte izan dela elkar babestea. Zaintza borrokarako daukagun beste tresna bat da. Beraz, gure arteko sareak bermatzea lortu behar dugu, horrek ematen baitugu indarra. Amaitzeko, 6 urte hauetan zehar bezala, gaur ere zuekin gaudela argi utzi nahi dugu. Borroka hau ez delako zuena bakarrik. 12 urte eskatzen dizkizuete, baina guk 11 emango ditugu zuen aldean borroka. Horregaitik, ekainaren 3an, Bartzelonan egongo gara. Musuta besarkada bat, makarrota eta jarina. Bolsinellas, absolución! Bolsinellas, absolución! ¡Absolución! Bueno, beste barik, argizteak la solidaridad es nuestra mila arma, eta gora telebiztaren aldeko borroka, gora klase borroka, eta hau pasuo.